Euskara Abentura, Euskal Herriko eta diasporako 150 gaztek osatutako espedizioa da. Uztailaren batean, Maule Leztarretik abiatu eta hilaren bukaeran Getxon izan dute helmuga. Hilabete osoan zehar, Doneiako bide ezberdina jarraituz, Euskal Herria zeharkatu dute, guztira 783 kilometroko ibilbidea osatuz. Abenturaren sustatzailea, izen bereko Euskara Abentura elkartea da. 10 lagunek osatutako irabazi asmorik gabeko elkartea, eta 3 urte behar izan dituzte, egitasmo honi forma emateko antolakuntzatik azaldu digutenez. Proiektu hau sortu zen orain dela 3 urte lagun batzuen artean, pixka bat aipatuz, nola Euskal Herrian euskararen erabilera, geroz eta jende gehiago daki euskara, baina erabilera ez da modu berdinan handitzen, ez? Eta pixka horrekin kezkaturik, eta sortu zen olako ideia bat, abentura bat egitea Euskal Herri guztian zehar, gazten artean euskaren erabila sustatzeko, pixkat errutaketzal espedizioa kontuan hartuz edo oinarritzat hartuz, inspirazio moduan hartuz. Orain dela 3 urte hasi zen proiektua pentsatzen eta aurten lehendabiziko edizioa da, hori elkarte batek antolatzen du eta 110 lagunez osatutako espedizioa da, gehi begiraleak edo xerpak deitutakoak. Maulen hasi ginen eta uztailaren batean eta Getxon amaituko dugu uztailaren 31an. Euskara Abentura proiektuan parte hartzeko, 16-17 urteko gazteek proiektu bat aurkeztu behar izan zuten, eta proiektu honenen egileei espedizioan parte hartzeko aukera eman die antolatzaileei. Ni nahuela hemen xerpa, adintartiek ez toztelako itxi parte hartzaile modun etorten. Abentura bat bizitzen, eta azkenien gu begirale barik euren bide lagun garala pentsatzen dut, eta heldutxu beti ez, batzuk. Eta, ez da hitz, oso ilusio handizegaz, guk ez duokine hau bizitzeko aukerie, eta zoriontsu eureri hori aukerie moti gaitzik. Esan bezala, Euskal Herria zeharkatu dute Euskara Abenturako parte hartzaileek, eta ibilbidearen zati bat gure eskualdetik igaro da. Horrela, uztailaren 29an, Euskara Abentura espedizioa Busturialdera iritsea. Markina Zemeindik hasi dute etapa, eta Gernika Lumon bukatu dute eguna. Gaua, Allende Salazar ikastetxeko gimnasioan igaro dutelarik. Gaur etapie Markinan hasi de,
etapa gogortzu esan da, Markinetik Aulestira urten du, gero auzuetatik Narea, Lekerika, Nabarnizera heldu gara, eta Nabarnizetik gero Omara sartu gara, Omatik Santi Maminera, Omako basua honagoan gara, Santi Mamineko kobak bizite duz, eta gero Kortezubi eta Gernikera. Aipatu bezala, 16-17 urte bitarteko gazteak, Euskal Herriko txoko desberdinetan zehar ibili dira. Euskara, historia, kultura eta musikaren inguruko edukiak landuz eta partekatuz. Horrela, esperientzia astezina bizitzeko aukera izan dute gazteek, lagunak egin bitartean. Niri komentesten, WhatsApp bidez mezueldu jazten, da pentsa genuen, bizok mendi ingurukoa gara, beti mendi zen sartun egon garen pertsonak, eta Euskal Herri zen ere, nahiko Euskal kulturen eta nahiko sartun gauzen pertsona gara bizok, eta pentsa genuen hau gure leku dela, eta etorri egin biginela, eta lanak egin genuen zen, bakoitzak berena, eta sorte apur bateaz edo lana ondo egon salako, untxe hemen topera disfrutetan. Esperientzize nik ustot espektatiba txarrakaz edo azkenengo momentuen atxera botatako espektatiba batzuk azetorren gela, baina buelti emon dabe eta oso pozik gauzela bai gubizok eta hemen dauzen beste 100 pertsonak eta zerpak eta dandanak oso pozik gauzela da nik gomendatze dut hau esperientziz bizitzie. Hasieran pentsaten genuen luzia ingo zala, hilabete kanpotik oso luze ikusten da, baina barruen bizitzen zuen bitartien oso laburren jaku, oin Kriston Peniegaz nik ustot azkenengo unien danak egon garela negarrak goitzi bera, baina kanpotik hori, betiko hilabete, baina gero barruen bizitzen zuen laburtxu egiten da. Luzia hoa igual famili zerin jako, eta hasikeran hori, berak esan duena, pentsa genuen famili barik edo gure ingurutik kanpo luzengo jakule, baina azkenien, nik ustot hemen gauzen guztizo, pentset autobuseko gune atxo izango basan moduen edo indela, 2 egun izango basan moduen gogoratzen dugule, eta hor zentzu, alde hon bat edo alde txar bat euki aldeu, txarra bai bukatzen dagoela, da ona oso ona izen dela ainarin pasetako. Gernika Lumoko udalak, bizitari berezi hauei, ongi etorria eman nahi izan die. Horretarako, Marisa Aldamiz Etxeberriak, Euskara zinegotziak, harrera egin die Allende Salazar ikastetxeko eskaileretan. Ni pentsatzen dut, mesederik handiena egiten jakola gure hizkuntzari, euskerari, horrelako ekintzakin. Azken finean, euskera da gure altxorra, eta altxorrak elikatu egin behar izaten dira, horrelako ekintzakin elikatu egiten dira. Gernika Lumoko udalaren izenean, eskerrik asko emoten dutzuet, holako artista, arduratzu,
eta zintzoak izan zarielako. Eskerrik asko benetan. Eta orain, nonok esan dozt, hemen dagoela Gernikar bat, tordun Gernika Lumo udalaren izenean hemen gure dotzat, plakatxu bat, gogoratu deizen gutaz. Ikasko. Eta bermiotarrak zelo txuriko kinesteizen guk ataraten dugu berbalagunen barruan bilduma bat egin dugu hemengo ibilbidiekaz. Orduen, bermiokoari ez dotzagu emongo ba gure beste altxortxu bet zueri. Gazteak beraien bidaiaren amaierara hurbiltzen ari dira. Nekean nabari zaie batzuei, baina bidaia berezia bezain ahaztezina izan dela argi dute. Eta musika, zein giroa elaiarekin agurtu gaituzte, Mikel Laboaren abesti esanguratsuak kantatuz.